gertaera, hain zuzen ere, ikustea patronalak nola mingaina atera dion Gasteizko gobernuari, erabat gertaera larria dela deritzogu, Euskal Herria Bildutik, hori da balenengo ideia transmititu nahi genuena, hemen ez gaude sindikatuen eta patronalaren arteko gatazka baten aurrean, hemen benetan gaude ondorio politiko eta sozial oso oso larriak izango dituen gertaera baten aurrean. Lan itunen babesik gabe milaka eta milaka euskal herritar geratzen dira lan eskubiderik gabe. Erabat larria da, eta erabat larria da gainera patronalak burla hori egin izana botere politikoari edo herritarrek aukeratutako gobernu ordezkariei. Hori batetik, bestetik, patronalak hala ere esaten du akordioetarako prest dagoela, eta hori bigarren burla bat da, eta gezur haundi bat. Esan duelako oso argi patronalak ahal duen probetxurik haundiena, aterako diola Rajoyren gobernutik datorkion abantaila, beraientzat abantaila den lan erreforma horri. Beraz, iruzur egiten ari dira eta larriagoa dena kondenatzen ari dira herri honen etorkizun industriala, ekonomikoa eta soziala amildegira joatera. Hori da benetan egiten ari direna. Orain arte Gasteizko gobernuak patronala babestu egin du. Urkulluren gobernuak horixe egin du, kikil jokatu du eta azkenengo momentuan ikusi du zer nolako patronala daukan aurrez aurre. Nahikoa da ekidistantzia mantentzeaz eta enplazamentu zuzen bat egiten diogu Urkullu jaunaren gobernuari erantzunkizun politikotik heldu diezaion gai honi eta benetan herri honek behar duen aliantza politiko eta sozial zabala eskubide guztien alde, lan eskubideen alde ere aktibatu dezan. Alde batetara utzita patronalarekiko menpekotasun eta jarrera humilagarri horiek eta alde batetara utzita epeltasun ekidistante horiek. Euskal Herria Bildu horretan dago, lan eskubideen alde, patronalak parez pare eukiko gaitu eta Jaurlaritzak jarrera aldatzen badu eta benetan erantzunkizunez heltzen badio gai honi, horre eukiko gaitu alboan. Eta bien bitartean hemen egongo gara kalean eskubide horien erreklamazioa egiten behin eta barrero.